Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta, kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Gizonak ikusten ditut. Gizonak non nahi. Gizonak osatua direlako bidean aurrera tatzera ibiltzen diren txirrindulari saldoak. Gizonek osatua direlako obretako semaforoek baino traba gehiago egiten dioten tropelak. Gizonak ikusten ditudalako gizonak non nahi. Hala zioten Anela Baka eta Marina Arbeu berrian 2020an idatzitako artikulu bat erbatean. Eta gu, txirringan, edo bizikletan igota ez, baina gizonak non nahi ikusten ditugu historiaren erpin, ertz eta txoko guztitan. Bai, behar den bezala gainera, Behar den bezala, hori da, kriston idei potoloak izan zituztelako eta ala merezita. Hori da, gainera aurreko podcastean, emakumeen egunaren aitzakian, antzinaroko feministez hitzen genuen, eta urtean behin hori egitea tokatzen da, baina orain benetako historia hitz egin behar dugu, ez? Ez historia femeninoan. Bai, eta benetan historian importanteak izan diren pertsonez, beraz, gizonez. Hori da. Eta gaina ez dugu idozein gizonez hitz egingo, historiako genio handinetako baizik, Platon, Aristoteles, Galileo, Kepler, Kant, Tesla... Horra kuadrilla. Bai. Eta zehazki itzengo dugu, zuk esan duzuen bezala, gizon horiek izan zituzten ideia, teoria, asmakizun bikainenak, bikainenei buruz. Eta ideia horiek hain izan ziren irautzaileak eta berrizaileak bere garaian ez zituztela onartu, eta gaur ere, ikusiko dunez, oraindik ere zaila egiten zaigu ideia horiek ulertzea eta onartzea. Oh yeah, si dice così, no? E poi, che idea? Quale idea? Non vedi che lei non ci sta? Che idea? Quale idea? È maliziosa ma saprà tenere a bada un superbullo un po' come te. E poi che avresti di speciale che in un altro non c'è? Che idea? Quale idea? Non vedi che lei non ci sta? Che idea? Quale idea? Attento lei lunga la sale. Bueno, eta gurra partitzen hasteko eta mitoak desaikitzeri ekiteko, nondik abiatu baino leku berik, Grezia klasikoa. Platon. Ez? Platon. Eta gainera, podcast honetan ezaguna den teoria bat defendatzen zuen Platonek, utero errariena. Bai. Bai. Komentatu genuen. Hori da. Eta Timeo izeneko bere lanean deskribatzen du uteroa animalia bizia dela, emakumean gorputzaren barruan, eta batetik bestera mugitzen dela gaixotasunak eraginez. Adibidez, uteroa arnas bideetara hurbiltzen denean, arnas aparatuari lotutako gaixotasunak eragiten ditu, eta adibidez, nik horrelako gauzak irakurtzean, uteroa igotze zait, estarri partera, gora galea sartzen zaitelako. Bai. Agian horregatea kasu pizkatu ratuta. Izango da, bai. Gero aztertu pizkate. Uste uteroa, bai. Ikutu uteroa pizkat. Bai, markatu. Beraka butzuko. Zuzenian hau irratian ez da inoiz entzun. Utero bat. Bere lekuan. Bai, egia da, sendabidea hori dela, ez? Uteroa bere lekuan geratzea mugitu gabe, eta hortarako metoda oso sinplea da. Haurdun egotea, alik eta gehienetan. Hori da. Bai. Lekuan egoteko. Hori da, bai. Hortxe. Eta Platonen ondoren bere ikaslea. Aristoteles. Bera ere... Hori solista zan, Bai. Emakumen gorputza zaritu zen bera ere, bai, ez? Edo, beto esan da, emakumen gorputza interesatzen zitzaiena, hau da, ugalketa. Ara. Bai. Beste bat, tutorei begira.
Aristotelesentzat emakumeak gizonezko deformatuak eta mutilatuak gara. Hori hasteko. Hola, sarrera gisa. Eta, esan dugun bezala, maisuari bezala, bakarrik, bereziki edo bakarrik interesatzen zitezkion ugalketari lotuta. Bitu, hortan ez du antzik Espainiako errege emeritorekin. Ez, ezta? Baina etorri zain. Bai. Ugalketa, ondorio... Bai. Eta Aristotelesek asmatu zuen metodo bat, oso berritzailea, aurraren sexua erabakitzeko. Edo nolabait manipulatzeko. Eta aurra mutila izatea nahi bazenuen, harreman sexualak iparraizea zebilela izan behar zenituen. Eta alderantziz, neska nahi izan ezkero, egoaizea zenean. Aristoteles nik uste nahi zuela, edo gustatzen zaioa zan, belardietan edo ondartzan txortan egitea, eta ondoren, halako teoria bat asmatu zuen pizkate justifikatzeko. Ez dakit, kontua da gainera, hori, indartzeko metodo hori ez, benetan emaitzak lortzeko, bazeukala beste elementu bat, azan gizonezkoen sexu grinak ere eragina bazuela. Hau da, zematek gogoiago jarri, orduan eta aukera handiagoak nahi duzun hori lortzeko, eta gero, orduan galdetu eta emakumeen gogoari buruz esate zuen? Hori ja. Bai, hori da, horre berdin dio, porque Aristotelentzat emakumea edukiontzi hutsa zen, utxa literalki gainera, ez? Ja. Horre auteroa alde batetik bestera. Handile indalan. Bai. Pues oso ondo Aristoteles, Bai, a ber, jakiteko gure gorputzaren barruan zer dagoen oso gauza erresa egin dezakezu, eta da emakume baten gorpua. Iriki, Hori da, disekzionatu. Garai horretan, dagoeneko egiten ziren disekzioak, adibidez, Erofilok, Alexandrian, Kristaurreko 4. mende inguruan, disekzioak egite zituen, giza anatomia hobeto ezagutzeko, edo, esan behar dugu, gizonen anatomia hobeto ezagutzeko. Emakumeen anatomia ezagutzeko interes falta, orokorra izan zelako, eta gainera ezintzaile bakarrik greziarrei egotzi, askoz geroago ere, hori, interes falta hori nabarmen geratzen da, adibidez, zientzialari holandar edo herberetar baten kasuan. Anton van Leeuwenhoek izena zuen, ez da oso ezaguna, baina bai garrantzitsua izan zela, globulu gorriak eta muskulozuntzak behatu zituen lehena izan zelako. 1677an bere mikroskopioarekin, mikroskopioaneko oinarrizkoa, baina bai, espermatozoideak ikustea lortu zuen, lehenengoz, ere bai. Garai hartan mikroskopioak ez ziren oso zehatzak, eta ez zuen lortu espermatozoideen zapaburu forma hori bereiztea, eta bere ustez, espermatozoideak umunkuloak ziren, hau da, gizon txiki-txikiak, baina erabat garatuak. Bere beso, hanka, eta bai, gizontxo, gizakitxo, mikroskopikoak. Antxonen uste, gu apoak gara, eta ikusizuna zan, lehendabiziko fasea, zapaburuaren garapena bezala. Ez, ja garatuak. Hori, ja, ikusizun goza txiki batzuk, eta ja, bai, hori da. Berak ja, eta noski, emakumearen beharrik etzegoen. Ez zegoen ekuazioan. Edukiontzia besterik etzen, beraren zatera. Labea. Kontua da, hori da, baina espermatozoideak ikusteko gai izan baldin bazen, nolatan ez zituen ubuloak ikusi. Asko ze handiagoa dira. Ja, bueno, begira da. Obuluak giza zelularik handiena dira, eta begi hutsez, bizta hona izan da, baina begi hutsez ikus daitezkeen bakarrak. Orduan zergatik ez zituen ikusi, batzuelako begiratu, besterik gabe. Y una vez ya dentro de ese cuerpo femenino solo habrá un elegido favorito del destino para hallar al óvulo A, ser el espermatozoide que encuentre a la gran haploide y fecundar al óvulo A, sin vaivenes ni alboroto, dar origen al cigoto y transmitir mis genes. Hauden, Hautapen musikala diokenez, gitan atzetik, Bai. Bueno. Bueno, bintzat, abeste honen egile gehiago dakite, Platonek edo abeste delosek, baina. Bai. Orduan, emakumeen gorputza alde batea utziko dugu, haiek bezala, ez?
ze ikusi dugu. Hildo berari jarraituta. Aldamenean zeukaten emakumeen anatomiak ez zuela, ez, behen interesa piztu, esan bezala bukaketari lotuta ez bazen, baina urruineko astroek, kosmosak, bai, horrek bai piztu zuen, ez, jakin mina. Hori gauer ikusten da, eta emakumea. Hori da. Bueno, agian ez. Ikusi ez dakit, begirature. Egia da, pues hori ez, astronomoak espazioan gertatzen dena ulertzen joan ziren pixkanaka, batzutan atzera pauso batzuk ere eman zituzten, adibidez Eliza Katolikoaren presiopean, baina esan behar da kosmosean elementu batekin trabatuta geratu zirela, kometak. Kometakin ez dakiz gertatzen, baina zientzilariek ezin zuten asmatu nondizeto zen, zert ziren. Niri berdina gertatzen zait, ondartzan kometa dantza jartzera joten ezen, beti trabatu egiten zait soka. Bai, ez da, polisemia. Oh. Egia da, David Hume, 18. mendeko filosofo eta ekonomiari eskoziarrak biak uztartu zituela. Kometak eta emakumeak edo ugalketa edo bere ustez, planetak nolabaiteko sexu kosmikoaren bidez sortzen ziren, bai, eta kometak zer ziren, sexu harreman horietan, kometak esperma lirateke. Bai. Osea, gizakia benetan fuerte pentsatzen jartzen denean, ez da umugarik, Bai, Galileok adibidez ez zuen fuerte pentsatu. Berak ere etzekien kometak zer ziren, nondizeto zen, eta orduan azepenik ez zuenez, erabaki zuen fenomeno optikoak zirela. Oda, ilusio optikoak ikusten ditugu, baina ez dira existitzen, eta horrelanik ez dut azaldu behar. Mira, Espainian demokrazia bezala. Bai, hori da. Filosofoekin jarraituko dugu, hasi gara Platon eta Aristotelesekin, Atletik kluberekin jarritu genezaken, baina ez, Immanuel Kant aukeratu dugu. Hori iaia gutarra da, kontuz. Ze ba? Bueno, Kant denok ikasi behar izan dugu, bai. gero marxismoaren alda, bueno. Bai, bueno, 18. mendekoa zen, eta berak uste zuen eguzki sistemako planeta guztietan izaki adimentsuak bizi zirela. Baina izakiaien inteligentzia maila eguzkiarekiko distantziaren araberakoa zen. Hau da, eguzkitik gertuen zeuden planetetan bizi ziren inteligentzia gutxien zutenak, tontoak, eta urrunduala geroz eta adimentsuagoak ziren. Kantek, arrazoimen hutsaren kritikaren egile ilustreak, zera pentsatzen zuen emakumeei buruz, ez dut uste emakumeak printzipioak izateko gai direnik. Printzipioak izateko gai? Bai, printzipio etikoak edo izateko gai ez dira. Ja. Bai, orduan imaginatzen dut, berarentzat ziurrenik Merkurio emakumez josita egongo zela, baina harrigarri itezen da pentsatzea bera bezalako genio bat eguzkitik hain gertuko izatea lur planetakoa, ez? Bai, gutxienez Urano edo Neptunokoa izan beharko luke. Askotan esaten da ilargian bizi zarela eta hola, bera eguzkian bizi zen. Ez dakit. Berak uste zuen Neptunon zegoela edo Plutonen, baina ez. Benetan... Bai. En fin, joder. Bueno, espazioan jarraituta Johannes Keplerrekin jarraitu behar dugu. 16. mende bukaerako eta 17. mende hasierako zientzialaria. Galileoren heliozentrismoa matematikoki frogatzea lortu zuen. Ze planeten orbitak zirkularrak etzirela frogatu zuen. Galileok eta aurretik greziarrek ere pentsatzen bezala. Kalkulatzea lortu zuen eliptikoak direla, eta horrek Galileo botatako teoria, bintzat, praktikan, bai, hori da. Ilargiari ordea etzion merezitake bat entziorik eman, ikusten denez, ze zituen itxasaldiak satelitarekin lotu, lurrarekin baizik. Beretzat, itxasaldiak lurraren arnasa omen ziren. Arnas hartu, itxas gora, arnasa bota, itxas behera. Bueno, itxasaldiak arnasa, euria pixa eta txingorra kaka. Esan behar dut Johannes Keplerri nik dana barkatzen diotela. Ah, bai. Baia.
Bai, Jatorra zan. ez, bereziki egia esan. Baina Hernanikoa. oso haurtzaro berezia izan zuen. Ah. Aita mertzenarioa zuen, mertzenario profesionala. Oso Wagner. profesionala, eta orduan, kontziliazio arazoak izan zituen, familia, mertzenariotza, Eta tiroek. eta Johannes txikiak 5 urte zituela, abandonatu egin zuen familia. Gero xeago ama atxilotu zuten eta sorginkeria prozesu batean sartu zuten. Pues Bai, ez zuten sutan erre, baina bai, eso ondo pasa. nik imaginatzen Keplertarren etxean agian euskaraz hitz egiten zuen katu bat ere izango zutela. Gero, gainera, baztanga izan zuen txikitan, eta horren ondorioz ia itxua geratu zen, astronomo batentzat, Bai, estimatzen da ikusmena, ez? bai. Baina, bera, matematikan hain ona zen, azkenean observazioa oso importantea da, ez, astronomian, baina kalkulu matematikoak ere ze garrantzia duten erakusten du horrek, ez? Ikusten ez duzuna, matematikaren bidez ondorioztatzeko, ez, gaitasun hori. Bueno, eta poeta ere bazan. Poeta, Arnazaldia eta itxas goretxas berak, badaka horrekin Benito Lertxundek iteizkizu bidizko, Bai. Eta gero baita ere, azkenean, aipatu ditugun kasu guzti horietan, pentsa daiteke, bere testu inguruan ulertu behar direla, egungo ezautzarik eta teknologiarik gabe, orain astakeriak irutzaizkigun gauza horiek, ez zirela hainbesterako, ez? Piskat orainkerian erortzen ari garela, eta horregatik, hain zuzen, orainkerian ez erortzeko, aro garaikideko bikote batekin bukatu nahi dut, Tesla eta Edison. Tesla kotxea. Teslarekin hasiko gara, Bai. ze bukatu nahi Edisonekin iruditzaitelako fantasia handiagoa. Korronte alternoa, bobina, asmatu zituen, ez? Besteak beste, 1998an, ostiladore mekaniko bat erabiliz, erresonantzia mekanikoaren bidez durrikara bat eragin omen zuen, New Yorken. Hori... Izango zen mugimenduren bat New Yorken, ez? Sismoren bat, eta beksekon zuen, hori nik sortu dut, nik ere ostiladore honekin nik eragin dut, eta benguruga bai. Seguru bai ez. Momentu egokian. Bai, Nikola bai, arrazoi duzu. Venga, Tesla, segi. Bai. Eta gailu hori garatuz gero, ez, energia munduko edozen txokotara igortzeko gai izango zela uste zuen, ez? Halako energia askatze zuen, ez, burrikarak sortzeraino. Ja. Energia hori ondo bideratuz gero. Kristana. Bai, ja asmakizunak etorkizuneko krisi energetikoak ekidingo lituzke, ez? Baina egia da asmakizun horren erabilera okerra oso arriskutsua zela. Esan bezala, lurrikarak sortzen omen zituelako. Eta horregatik bertan bera utzi zuen proiektua, azkenean, ez? Eskuzabaltasunez mundua hondamenditik salbatzeko. Ezin izan zuen. Edo hori zioen berak, hori da montatu zen pelikula, ez? Bai, Nobel saria ez dituzte eman zioteni, baina Oskarra igual merezi zuen. Bai. Ze berez, proiektua bertan bera, ez, utzi zutenak izan ziren inbertsoreak kokoteria zeudelako, ez? Eta diru iturria eten ziotelako, inoratzi joan makina horregatik. Bueno, Tesla bobina, Edison bombilla. Bai, bueno, behin irakurri nuen, eta esan ez dut topatu, ez dakit nork esan zuen, edo besterik gabe, ez? Irakurri nuen, Edisonek ez zuela bombilla asmatu, ez zituela pelikulak asmatu, ez zituela gauza asko asmatu, baina amets Amerikarra, ez? American Dream, asmatu zuela. Nik ez dakit asmatu zuen ez, baina behintzat inor baino beto gauzatu zuen, ez? Eta da, besteen talentuaren eta lanaren emaitzak bere ganatu eta dirua ospea eta aitortza berak eramatea. Hori oso... Hortan jaioa zen. Bai, oso amets Amerikarra da hori. Bai. Azkenean, Edisonek egin zuen zen, patente enpresa bat, patente fabrika bat sortu, eta langileen lanak bere izenean patentatu. Bai. Bueno, negozietarako txarra esan. Eta ideia batzuk ere izan zituen, ezaila da horien aukeratzen, izan zituen guztien artean, baina niri bat gustatzen zait, eta nik uste eta bestia entzun da asmatuko duzuela.
you gonna call? Ez esan filma horretan agertzen den Michelingo pertsonai txuri erraldoi hori asmatu zuela Edisonek. Ba, posible da. Ze, mamuetan eta siniste zuen, eta esan bezala, bere proiektu ideia bikainenetako bat izan zen, mamuak harrapatzeko makina bat asmatzea. Bai. Beira. Edisonek siniste zuen mamuak espirituak existitzen zirela, eta makina horren bidez espiritu horiek harrapatu eta horiekin komunikatzeko gai izango zela, hori, uste zuen. Ez dut egiaztatu izan, baina irakurri dut bere bizitzaren pasadizo, ez? Uste nuen esan bazenula, uste dut ez dudala egiaztatu, mamuak ez diela existitzen. Mamuak, ez izkoak bai. Asko. Ez, baina nola iritsi zen ondorio horretara, ez? Bere bizitzaren pasadizo, ez? Izugarri baten ondorioz izan omen zen. Eta behin, atza erre omen zuen, eta azmarkak, ez? Erre omen zituen. Eta denborarekin, azala eta azmarkak beraz, erregeneratu egin zitzaizkion. Bai. Esplikazioa oso, ezagit, simplea da. Arrunta esan diteke, bai. Bai. Gizakia da. Hori da, azala regeneratzen da etengabe, ez? Eta, bueno, zauria edo erredura espaldin bada oso larria, baina bera bestidei hobe bat izan zen. Esan zuen. Horrek esan nahi du, mamuek, espirituek nirekin komunikatu nahi dutela. Bai. Magia. Baina, zoritxarrez ez zuen makina bukatzea eta patentatzea lortu. Ze, horretan lanean ari zen langile batekin, gora bera batzuk gertatu zirelako. Bai. Zeba. Zehazki, langileak lan istripu bat izan zuen, eta hil egin zen. Bai. Neko arrazoi erreala, ez jarraitzeko. Eta holakoetan nahiko nuke berak arrazoia izatea, eta espirituak eta mamuak existitzea, eta langile honek Edison atormentatzea eternitate guztian. Ba, eternitaten izango da, ze tipoa zokez banez, 84 urterekin hiltzen lasaiantzean bere hogean 1000 patente, baina gehiago erregistratu ostean. Bai, baina mamuak harrapatzeko makinarik ez zuen asmatu. Hori ez. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.